Gracias.
daño más. Sinceramente, me parece un equipo Sky. Bera izan da gaur helmugan sartzen lehendabizikoa. Komentatu beharra dugu iazko txapeldun bera dela gainera. Bigarren sailkatuan Jorge Montenegro Atiza taldekoa eta saria emango diona berriz ere Belen Sierra Irungo Kirol Patronatuko lehendakaria Txalo bero bat Jorge Montenegro legebiltzako Argentinarra dugu bera eta sariketa Euskadi sariketako lehenengo postuan dago. Panamarra eta Argentinarrak aurreneko biak, baina hirugarrena jartuagotik dator. Oiartzundik Imanol Iza. Lizarte taldekoa, Txalo bero bat honi ere. Honi ere minutuak eta saria banatzen. Belen Sierra, Irungo Kirol Patronatuko lehendakari esan bezala. Roko Gomez, Irungo txirrindulari elkarteko lehendakaria. Genio Polita izango du talde zuzendariak eta talde guztia. Irugarrazi dugora, Txalo bero bat hau ere. Zalatzaile honenak ere badu saria. Ugaitz Artola izan da bidelan taldekoa. ¿Qué tal la carrera? Bueno, la carrera bastante húmeda, todo el día mojando, pues, lloviendo, mojada y bueno, al final el equipo se ha comportado bastante bien y